72. pasartea, neuk aditu gura nuena esanarazi diot. Ez du ibiliko zara, baina ez zara itoko. Begia galdu nuenetik, ni itxu geratzeko beldurrak Adore mamurtu zion. Adore karrakatu haren ondarrekin eraikitzen zuen amak. Alaitasun salo bat. Umetxoek plastilina papur eskutaratuekin pilota egiten dituztenakoa bezala. Bazeukan zergaitik energatu. Amaginarreba itxua zuen. Begietako bat istripuz galdu zuen. Sukaldeko zabaitik kare askatu eta begia erre ziolako. Bestea zaharkatxoan galdu zuen, hipertentsioaren ondorioz. Harengandik jasoko nuen glaukoma. Beharberako etorria beste. Amuma horren seme ertaina zen. Begia petardoak atera zion. Nire osaba hura. Parodia bat irudi lezake. Kointzidentzia, mordoak, baina aipatzeko pertidentia delakoan nago. Amak erromesaldian erabili zuen. Oftalmologiaren templuz templu. Bere alabatxo betitxuzia. Atzera ezinako erabakia hartu behar izan zen arte. Begia eraustea, alabaina, gauza segurua eta da aspalditik nintzaketela itxua amak azken kontsulta batera eraman ez banindu. Ardura gogoz kontra joaten banintzen konponbiderik gabeko diagnostiko bera entzutearekin gogaituta. Begi eria sentatuko ez zitzaidala toki guztietatik esaten zidaten. Ez ordea, begi sendoa galtzeko arriskua hurbil nuenik, erdi jostuna izanik. Sinpatia baldin bazio Santa Luziari. Handik aurrera debozio beroago hartu zion amak. Enukleazioaren osteko oroitzapen saminena, horregaitoa. Ez da koizko tapoitxarra begi zuloa butxatzen. Zunda baizik, bi erizain dorpek hodi zurrun ura pisa egiteko tokitik sartu nahi eta ezinean egin zidaten lardazak. Gerora barre egin genuen Zaragozako klinika hartako jasoerak gogoratzean.